Donostia hiri europearra da, ez? Eta nik uste Europako badioak oso barneratuta dauzkan hiria da eta kanporako proiekzioa daukana gainera. Sare honetako buru izateak oraindik hori areagotu egingo du, ez? Erreferente izatera edo izaten lagunduko gaitu esparru europearrean eta Europako beste hiri batzuekin elkardanean baita ere gure esperientzia hori erakusteko leiho bat izango da zalantzarik gabe. Que Donostia asuma ahora la presidencia de la red, pues supone una responsabilidad, un reto para reforzar una red de ciudades que comparten objetivos comunes, entre otras, pues el peso que el arco atlántico debe tener y debe jugar